Kaixo sexy kuadrilla zer modu zaudete, gaur urriak 15 da, goizeko 7:23. Ja joan behar naiz lanera, berez pixkatu eranduago sartzen naiz gaur, baina gauzatxoak inprimatu nahi ditut, hasi gaur nirekin zatozte, nire egun berezi batean, ze aurrekoan zozketa batean gaur Baskoniaren Euroliga partida ikustera joateko bi sarrera egokitu zitzaizkidan. Baskonia Real Madriden kontrako partida izango da. Osea, partidaza, aspaldiz ez noala Buesa Arenara, eta hori baina Gasteizera atxaldan joan aurretikan, gaur asteartea da, gaur lan egitea tokatzen da, eta zuek nirekin zatozte guazen. Bueno, ekipo, normalean bizikletaz joaten naiz, baina gaur daukat gorputza arraro, en plan, behar dut neure buruarekin egon eta ez egon hainbeste pendiente nondikan noan bizikletarekin, eta jetxiko naiz bilabesa hartzera. Kristogoak ditut, gero Baskonia ikustera joateko egia esan. Eske ikusiko duzue, osea, marabila. Orain bazkaltzeko momentua iritsi da. Hortikan dago ez da esan batzen agian agortu dezakezu. Eta bazkaltzera orain ikusiko duzu zer, dagoela, osea, dauka itxura bat, maravilloso. Bidean gaude ja, Gasteizerako bidean, Araban sartu gara duela gutxi, eta ja 25 minututxotan, ja Buesa Arenara iritsiko gara, eta berze topatzen dugu. Ze, bueno, lehen esan dizuet, Baskonia Real Madriden kontrako norgehiagoka ikustera oaztela, bi sarrera berezi egokitu zitzaizkialako aurreko zozketa batean, eta bueno, kontua da ez direla bi sarrera arrunt, dira bi sarrera, eta egonez research egiten, eta esango nuke dela palko bipean, baina ezakit, ez nago ziur, osea, saiatu naiz eserlekuaren gatik eta pixkat kokapenaren gatik ubikatzen, eta esango nuke hori dela. A ber zer topatzen dugun, ikusten duzun bezala, ja, eguzkia desagertzen ari da hortzimugan, eta listo, a ber zer topatzen dugun. Bide batez, menudo show, bapatean Iruñetik ateratzen, hasi zait molestatzen, sartu zait betile bat begian, error. Osea, lentigaia dantzan, geratu behar izan gara lakuntzan, erosteko likiditua, así que, bueno, pues, aventura. Bueno, kuadrilla, ya gaude Buesa Arenan, ez gaude pentsatzen genuen tokian, porque yo me vine arriba eta pentsatzen nuen zela rollo esperientzia VIP, eta gongo ginela hor dauden gelatxoetan janariarekin, pues no, hemen takata. Bueno, egia da, orain ikusiko duzu ze ongi ikusten den, osea, maravilla. Osea, pentsatzen naizela hor, en el quinto cojón, por así decirlo. Eta hortikan daude telebista komentarista, Amaia Valdemoro. Eske ikusten da super ongi.
dari dirak esatzen. Geratzen dira 4 segundu eatzen pasatzen den. A ver, goaz, 46 eta 42. Ari dira ematen egur Real Madrileko hauek. Eta Julena egiten. Baina defentsak eskat guarrillo bat. Bueno, ekipo, ja kanporatera gara, lehenagoz daude kriston kotxe pila eta esan dugu eski bestela ez gara Iruin herrira goiz helduko eta ni bihar goitzeko 8:00 egon behar dut ja eskolan. Así que, bagoaz, etxera. Bide batez oso guai egon da, kriston ikuspegia genuen, pero ze pena, nik espero nuen. Tuit, eta to drink, baina bueno, urrengo batean, bai, bipera joango gara. Bueno, ekipo, gaueko 12 dira, gaueko goitzeko ezakit. Eta ni jarriko naiz orain, ez nauzu ikuste, klasiko gauza batekin, ze bukatu behar dut, bihar azaldu behar diet gauza bat ikaslei eta prestatu behar dut dokumentu bat. Así que hori, hemen utziko dugu bideoa, espero dut gustatu izana, barre batzuk botatzea nire panolismoarekin, osea, eski ematen dita morrua, Ni negoen superkonbentzituta, en plan, izango genuela pip aretora esartzeko aukera, ez ziren pip sarrerak, pues ez, zen pip sarrera, bakarrik, sin experiencia pip, ni mierda. Baina, bueno, irabazi dugu, bide batez, Baskoniak irabazi dio Laurengatik Real Madridi, Euroligan jarraitzen dute, eta Real Madridi irabaztea beti dago ongi. Datorren, igandera arte, aio!